Egunon, erakunde publikotako ordezkariak, ikastolen elkarteko ordezkariak, gaur Hernanira hurbildu zaten guztiei ongi etorria. Lehenik eta behin, eskerrak ematen hasi nahi dut, eskerrak Oroneideoko ordezkariei eta esker bereziak ere bai ikastolen elkarteko ordezkariei. Oroneide hori hezkuntzarekin, jakintzarekin, kulturarekin eta inguruarekin duen konpromisoarekin eta olako ekitaldiak eta topaguneak Hernanira ekartzeko eta erakartzeko egiten duen ahaleginengatik. Ikastolen elkarteko ordezkariei, euskal hezkuntzan bultzatzaile eta eragile nagusi izateagatik, eta egun ere zaretelako, eta ikasturte hasiera hontarako Hernani aukeratu dezutelako. Mila esker ere gaur Hernanira hurbildu zaten guztiei. Nelson Mandelak esan zuen, hezkuntza dela eraldaketa sozialerako tresnarik ahaltsuena. Beraz, hezkuntzan alde lan egitea, hezkuntza garrantzitsua dela dudarik ez. Ziur horrekin denok bat egiten degula, ados gaudela, hemen gauden guztiok. Hezkuntzak pertsona kultuagoak, jakitunagoak, ikasiagoak egiten gaitulako, eta ondorengo belaunaldientzat ere tresna garrantzitsua delako. Eta hezkuntza bultzatzeko, hezkuntza publikoaren eta kontzertatuaren arteko elkarlana ezinbestekoa da. Elkarlanean aritzea ezinbestekoa da gure hezkuntza sistemaren alde. Gure kultura, euskal kultura ardatz izango duen hezkuntza sistemaren alde. Gure kultura, gure hizkuntza, gure nortasuna eta identitatea kontuan izango ditun hezkuntza sistema propio baten alde. Ez digutelako balio guri hemen Euskal Herrian beste eredu batzuk. Ez digutelako balio kanpotik inposatutako beste eredu batzuk. Lomceren ereduak ez digulako balio. Gure sistema propio eta burujabeak balio digu. Horregatik, eta beste gauza askotan Euskal Herria ere ezaguna eta referentea baldin bada munduan ere, euskal sistema, hezkuntza sistema batengatik erreferente izan nahi baldin badugu, garrantzitsua da denok elkarrekin, eskuz esku, euskal hezkuntza sistema propio eta burujabe baten alde lan egitea. Mila esker. Txikitatik egon gara, etorkizunari begira. Zenbat aldiz galdetu diogu geure buruari. Zer nolako mundua izango da ni heltzen naizenean? Zenbat aldatuko da mundua ordurako? Eta hau ere galdetu izan dugu. Zer izango naiz ni etorkizunean? Zer izan nahi dut nik etorkizunean? Zenbat aldiz galdetuko ziguten. Zer izango zara etorkizunean? Zer izan nahi duzu? Eta erantzun izan dugu. Medikua, astronauta, kazetari, popizar, baina erantzunarekin batera etorri zaizkigu aholkoak ere. Horretarako asko ikasi beharko duzu. Horretarako asko saiatu beharko zera. Zuei ere ezaguna zaizu ezta? Zuek guri, gure aiton amonek zuei, eta haien gurasoek haiei galdera antzekoak egin dizkizuete eta dizkiete. Ikastolan hasi ginen txikitatik. Gure gurasoek egin zuten aukerari guretzako. Eta bertan dihardugu ordutik. Orain, ikastolaren azken etapan gaude. Eta etorkizunan izan nahi dugun hori, gertuago daukagu. Edo eduki beharko genuke. Ikastolaren bitartez nagusiki, ikasi dugu ikasten eta pentsatzen, komunikatzen, elkarrekin bizitzen, norbera izaten, egiten eta ekiten.
eta ikasten dihardugu oraindik. Eremu guztietako egoeratan eraginkortasunez jarduten prestatzen aritu gara eta ari gara. Bidaide, bidelagun eta bide irakusle ditugun irakasleekin batera. Bide horretan ikasteko eta ikasitakoa erabiltzeko modu berriak jaso ditugu. Baliabide gehiago eta bitarteko berriak ere bai. Ikastolan daramagun denboran, ikusi dugu nola berritzen joan diren eta nola transformatu diren ikasteko eta irakasteko moduak. Baita ikasitakoa erabiltzeko moduak ere. Etorkizunerako, duela ez asko irudikatzen hasi ginen etorkizun horretarako, prestatuago ikusten dugu geure burua. Etorkizunari begira jartzen garenean, ura imaginatzen hasten garenean, itxaropenak ditugu, baina baita beldurrak ere. Baina ikasi dugu, ikastolari esker, etorkizuna ere eragin daitekeela. Alegia, lortu nahi dugun etorkizun hori eskuratzeko lan egin dezakegula. Ez errez dago idatzia harri profetiko batean. Etorkizuna beraz, guk nahi dugun bezala irudika genezake. Eta izango gara mediku, astronauta, irakasle, kazetari, abokatu, popizar. Edo ez gara izango, edo beste zerbait izango gara agian. Baina izango garena, hein handi batean, ikastolan ikasitakoa munduan erabilitz izango da. Gure eginkizuna da, hemendik gutxira, etorkizun hori eraikitzen joatea. Eskerrik asko beraz, guraso eta irakasleok. Eskerrik asko, ikastola. Egunon, hau ikastolen 2016 eta 2017 ikasturtearen hasierako ekitaldia da. Ongi etorri guztioi. Berritzen hobetzeko, horixe dugu aurtengo ekitaldiko leloa. Sarrerako bideoan esaten zen moduan, ikastolen berrikuntza pedagogikoa azpimarratu nahi dugu gaurko ekitaldian, etapaz etapa garatzen ari garena. Berrikuntzaz ari garela, estenatoki ezin hobea dugu hause, Orona Fundazioaren areto hau alegia. Ikusiko zenuten zehazpiegitura dagoen hemen, plater regalari bat dirudien eraikin hori. Hau da, Orona Fundazioaren ikerketa, garapen eta berrikuntza egoitza. Mondragon Unibertsitateak ere badu hemen kampus bat. Eta ikastolen ikerketa, garapen eta berrikuntzaren egoitza, ikastolen etxea ere pare-parean dugu. Bertan egosten dira ondoren ikastoletan gelaratuko diren berrikuntza pedagogikoak. Eskerrak eman nahi dizkiogu Orona Fundazioari gure ekitaldirako gune hau eskaintzagatik. Eskerrak eman nahi dizkiogu baita ere, Hernaniko udalari, alkate jaunari berari, egin diguzun ongi etorri beroarengatik. Mila esker, Luis Intxauspe jauna, Hernaniko alkate izateaz gain, udalbiltzako lehendakari ere bazaren horri. Eskerrik asko nola ez ona etorri zareten guztioi. Ikastolakideok, agintariok, ordezkariok, alderdi, sindikatu eta gizarte eragileok, ongi etorri guztioi. Ikastelen ikasturte hasiera ekitaldia dugu hau, baina hori bezala ez dugu guk bakarrik hitz egingo. Gure gonbidapena onartu eta ona etorri diren beste agintari batzuei ere eman nahi diegu hitza. Halaxe da, hemen Hernanin Gipuzkoan gaude, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere onartu du gure gonbidapena. Gobernantza eta komunikazio diputatu Imanol Lasai jauna gure artean daukagu. Berari eman nahi diogu orain hitza, betor beraz Lasai jauna. Eskerrik asko. Eta egunon guztioi. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, lehenik eta behin, mila esker. Ikastolen ikasturte hasiera ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Ore bada, ore handi bat hain egun eta leku berezian hemen izatea. Ikastola aldizkariaren atzean egon diren eta zaudeten guztiei zorionak. Emanez hasi nahiko nuke hitzaldi labur hau. 25 urte ez dira egunero betetzen, ikastolen errealitatearen eta bilakaeraren lekuko izan da aldizkaria eta baita webgunea ere. Komunikaziorako oso tresna garrantzitsuak izan dira, eta dira. Izendatu berriak diren ikastolen artezkaritza batzordeko eta zuzendaritza taldeko kidei, sorte hon ere opa dizuet ikasturte berri hasiera honetan. Iazko ekitaldian, lankidetzaren eta plangintzaren garrantzia azpimarratu nuen, eta aurten ikastolaren garapenean ezinbesteko osagaiak izan dira, eta baita aldundian esatzen ari garen gobernantza ereduarenak ere.
Gauza bera esan dezakegu berrikuntzari buruz. Berritzen, hobetzeko. Hala dio aurtengo leloak. Eszenatokia ere, ikasleak ondo aipatu duten bezala, ezin aproposagoa aukeratu duzue orona badakite eta zertxobait berrikuntzaren eta garapenaren garrantziaz. Gipuzkoa eta Euskadiko eragile eta ekonomiko sozialek bezala. Berrikuntzaren garrantzia ordea ez da ekonomia mundura mugatzen bakarrik, berrikuntza behar dugu, baina ez bakarrik aberastasuna sortzeko eta mundu globalizatuan lehiakorrak izateko. Behar dugu gizarte aurreratuagoa, hobea eta solidariagoa eraikitzeko. Berrikuntza behar dugu hezkuntzan, sormenean, herrigintzan, erakunde publikoetan, antolaketa ereduetan, gizarte politiketan, elkarbizitzan, jasangarritasunean, berrikuntza teknologietan, baina baita ideietan eta jarreretan ere, atzean ez gelditzeko eta atzean inor ez uzteko. Berrikuntza behar dugu bai, gero eta konplexuagoa den gizartearen beharrei erantzun egokia emateko, gero eta aldaketa gehiago daude, eta gero eta aldaketa azkarragoak dituen munduan gure burua behar bezala kokatzeko. Garenari uko egin gabe. Berrikuntza beraz, ikastolan, enpresan, ikasgelan, plazan, etxean. Uste dut ikastolek oso barneatuta eduki duzuela hori betidanik eta hau ere ondo dakit. Ahalegin handia egin duzuela berrikuntza zuen eguneroko lanean txertatzeko, ikasleak ardatz hartuta beti, apustu argia egin duzuela berrikuntza geroz eta pertsona formatuagoak eta hobeagoak hezteko. Are gehiago, bide horretan, aintzindari izan zarete sarritan eta nazioarteko errekonozimendua ere lortu duzue behin baino gehiagotan. Berrikuntza pedagogiko batzuk aipatzearren, hor dago, SAIEPT proiekt ikas materiala. Hor daude ere, Euskal kurrikulunari eta hezkuntza markoa finkatzeari lotuta egin duzuen lana. Eta baita, ikasturte honetan, urtarriletik aurrera, eta leno bideoan ikusi dugun bezala, aplikatuko duzuen metodologia ere, bullying edo eskola jasarpenari aurre egiteko kiba egitasmoa. Hezkuntza gaietan aintzindari den finlandiar ereduan oinarritutakoa. Honenei erreparatuta, honengatik ikasteko hori da Gipuzkoako Foru Aldundian ere gure ekintza esparru guztietan egiten ari garen apustua. Eta apustu horren ikur dugu etorkizunean eraikiz proiektua. Egitasmoa bi zutabe nagusiren gainean eraiki da. Alde batetik Gipuzkoa Lab deritzona. Ekonomia, gizarte eta kultura arloetan esperientzia pilotuak martxan jarriko dituena. Hauek ebaluatu ostean, eraginkor eta erabilgarri agertu direnak politika publikoetan txertatzeko. Bigarren ardatza, Gipuzkoa taldean litzateke. Gizarte antolatuarekin, elkarlanean eta etengabeko elkarrizketan oinarrituta, Gipuzkoa 2026 plan estrategikoa osatzea helburu izango duena. Hau da, lurralde gizara, Gipuzkoa eta Gipuzkoarrok non gauden zehaztu, norabidea adostu eta nola egin aurrera pauso hori gauzatu eta aplikatzen hasteko. Hausnarketa eta ikerketa pauso bat haratago eraman eta biharko galderei erantzunak ematen lagunduko diguten aplikazio praktiko berritzaileak abian jarri nahi ditugu. Eta gaur bereziki eskua luzatu eta gonbidapen berezi bat egin nahi dugu ikastola munduan bide hontan ere lagun izateko, lankidetzan aritzeko Gipuzkoa taldean proiektu honetan. Eta ikastolek bezala guk ere kalitatezko zerbitzuak eskaintzea eta gizartearen etorkizuneko beharrei aurre hartzea dugu helburu. Kalitatezko euskal hizkuntzaren eredu zarete ikastolak. Eta kalitatezko euskal administrazioen eredu izan nahi du
foru aldundiak. Biok ala biok gizartearen pertsonaren zerbitzura jartzen dugu berrikuntza. Horretarako, ezinbestekoa da, leloa praktikara eramatea. Egunero, berritu, hobetzeko. Guk ere, geurea egiten dugu ikastolek bezala Josean Hartzeren poema ederrura. Iturri zaharretik edaten dut. Ur berria edaten. Beti berri den ura. Betiko iturri zaharretik. Iturrian ikusiko dugu elkar, ziur naiz, eta nola ez, iaz egin nuen moduan, eta azkenengo hitzak aukera hau aprobetxatu nahi dut, gogorazteko urrian 2an. Gipuzkoako ikastolen jaialdi handia izango dugula, kilometroak, kasu honetan Bergaran. Gipuzkoar guztiei dei egiten diegu aldunditik, festan parte hartu dezaten eta benetan egun demasa izan dadin. Besterik gabe, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Imanol Lasai jauna. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika eta kultura sailburu Kristina Uriartek ere ez du txik egin aurtengo hitzordura. Oholtzara igotzera gonbidatu nahi zaitugu. Betor beraz, Uriarte anderea. Hernaniko alkate jauna, Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkaria, ikastolen elkarteko presidentea eta arduradunak, ikastoletako ordezkariak, agintariok, jaun-andreok, egun on guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak emain nahi nizkioke ikastolen elkarteari, ohikoa duen legez, Jaurlaritzari gonbidapena luzatzeagatik, urteroko ikasturtean hasierako ekitaldietara. Egun bereziak izaten dira honako hauek. Batzuk, uda ondoren, ikastolara, errutinara, bueltatzen dira. Baina beste batzuentzako, txikientzako eta haien familientzako, esperientzia berria da. Familia horietako batzuek zuengan jarri dute beraien konfidantza osoa. Eta zior, ohiko duzuen arduraz, erantzun on bat emango diezuela. Garbi dago, irakasle, maisu, maistra eta langileen lana eta ardurak ezinbestekoak direla hezkuntzak dituen erronkei aurre egiteko era egokian, ezinbestekoak zarete. Zue guztiok, familiak, hezkuntzari lotutako eragile ezberdinek osatzen dugu Euskal Hezkuntza Sistema. Sare anitz eta eder bat osatzen dugu. Guztion interesean dago gure hezkuntzak hoberantz egitea. Ez dagigun hezkuntza modu egoista batetan ulertu, dena ez dagigun inor patrimonializatu izan gaitezen arduratzu. Eta badakit deno gaudela konprometituta horretan. Lan horri esker lortu dugu honaino iristea. Hala ere, ezin gara konformatu. Aurrera egin behar dugu, inoratzean utzi gabe. Bikaintasunerantz urrats sendoak eginez. Adostasuna eta eskuzabaltasuna dira, nire ustez, gure hezkuntza sistemak erakutsi beharreko ezaugarri nagusiak. Jokabide horri esker gauden lekuan, eta jarrera horrek lagunduko digu aurrera egiten. Gaur hemen, berriz ere, publikoki txalutu nahi dut ikastola elkarteak izan duen elkarlarenako jarrera. Ez dut balantzerik egingo, gaur ez da eguna eta, inork ez dezan gaizki ulertu, baina azpimarratu nahi dut legealdi honetan ikastolen ordezkariekin izan ditugun harremana, elkarlana, bilera, eztabaida eta adostasunak. Argiak eta ilunak. Lehen unetik izan da Jaurlaritzarekin lanean. Heziberri 2020 plana aurkeztu genuen momentutik bidelagun izan zatuztegu. Marko pedagogikoa definitzerako orduan eta baita hezkuntza kurrikulumak lantzerakoan ere. Proposamen asko jaso genituen zuen aldetik eta baita beste eragile batzuen eskutik ere. Orain arte, esploratu gabeko bide bat jorratu genuen denon artean. Dakizuen bezala, Eusko Jaurlaritzarena da kurrikulumak zehazteko eskumena, baina adostasunaren alde, eragile guztiei zabaldu zitzaien parte hartzeko aukera lehen aldiz, partaidetza. Beraz,
Kurrikulum horiek guztionak dira, baita ikastolen elkartekoak ere, eskerrik asko horregatik. Jakin badakit, batzuk kritiko agertu direla kurrikulum horiekin. Hala ere, ez litzateke bidezko esango egindako lana kritikatzea testuingurua ondo aztertu gabe, ondo kokatu gabe. Lomce legea azmez gaizto bihurtu da gu guztioentzat. Lan ordu larregi lapurtu dizkigu. Inongo zentzurik ez duen lege bat inposatu nahi digute. Eta horri aurre egiten pasa dugu ia legealdi osoa. Gure eskumenak defendatu behar ditugu. Auzitegi konstituzionalean jarri genuen helegitea, eta eskura ditugun tresna guztiak erabili ditugu, eta erabiliko ditugu aurrerantzean ere. Oraintsu, duela hilabete batzuek kritikatzen dituzten gure kurrikulum horien aurrean, errekerimenduak aurkeztu dizkigu Espainiako gobernuak. Zergatik? Haien hitzetan Lomce betetzen ez dugulako. Jakin badakigu, aurrean estatuko lege bat dugula, errege dekretuz josia, eta egoera horrek gure mugimenduak mugatu egiten dituela. Zuhurtziaz jokatu behar dugu, gure seme-alaben etorkizuna baitago jokoan. Baina lege horrek aurrean aurkituko gaitu, beti bezala. Hala ere, guk gurera jarraitu behar dugu. Ezin dugu onartu Espainiak inposatzen duen erritmora joatea. Eman beharreko pausoak ematen jarraituko dugu. Beti ere, hezkuntza sistemaren interesak defendatuz. Zentzu honetan, Lomcek uzten dizkigun arazoen artean, ditxosozko errebalidak ditugu. Bururik esankarik gabeko errege dekretuak. Baina, Madrilen haien artean argitzen diren bitartean, zeren ez dakitai nora joan behar diren edo nora joan nahi duten, hemen erabakiak hartu ditugula jada. Kurtso honetan ez dugu errebalidarik egingo Euskadin. Eusko Jaurlaritza eta Euskal Herriko Unibertsitatea lanean gabiltza jada unibertsitaterako sarrera froga diseinatzen. Orain arte, izandako nantza izan beharko lukeena. Ezin dugu onartu familiak, ikasle eta irakasleak ezjakitasun horretan egotea. Egoera tamalgarri horrek erakusten digu gure ritmoak eta beharrak beste batzuekin alderatuz ezberdinak direla. Gure hezkuntza sistemak 30 urte baino gehiagoko ibilbidea daramala. Ikastolek oraindik urte gehiago eta guztion ardurak aurrera egitea behartzen gaituela. Zentzu horretan, legealdi honetan landutako eta lehenago aipatutako Heziberri 2020 plana dugu, 3 pausoz osatutakoa. Legealdia ondo aprobetxatu dugu. Heziberriren lehenengo 2 pausoa jorratu ditugu, eta 3. legearena abian jarri dugu. Segurenik zailena, baina baita beharrezkoena. Heziberri, bai, bere osotasunean. Badakit herri honetan ikuspuntu ezberdinak daudela, eta aniztasun hori hezkuntzan ere islatzen dela, jakina. Baina orain arte gertatu den bezala, aniztasun hori abagune bihurtu behar dugu, eta ez oztopo. Bilera asko izango ditugu hemendik aurrera. Eztabaidak ere izango dira, bakoitzak bere lehentasunak besten lehentasun bilakatzeko ahalegina egingo du. Seguru nago guzti horretaz, baina nik konfidantza handia dut gizarte honetan, eta gizarte hori ordezkatzen dituzten hezkuntza eragile ezberdinetan, eta elkarlanean ekingo diogu, adostasunaren bila. Herri bat gara, ikuspuntu ezberdinekin, baina helburu bakarrarekin, eta horrela jarraitu behar dugu. Batzuen eta besteen interesak kontutan hartuko ditugu, baina batzuek eta bestek eskuzabaltasuna erakutsiko dute. Beharrezkoa dugu lege berri bat, denon artean landua, adostua, gure ikasleen beharrei egokitua. 4 urte hauetan elkarrekin izan lan egiteko borondatea ikusi dut, eta seguru nago horrela jarraituko dugula. Gizarte honek akordiora bultzatuko gaituelako, akordiora behartuko gaituelako. Eta batez ere, herri honek akordioa merezi duelako. Seguru nago lortuko dugula. Ikasturte berri baten aurrean gaude, eta erronka garrantzizkoak ditugu aurrean. Ikasleak, irakasleak, gurasoak eta gainontzeko langile eta eragileak bidelagun izanik ikasturte ona izan dezazuela opa dizuet, eta gure hezkuntza sistemak beti bezain indartsu jarrai dezala. Gure herriaren etorkizuna ari gara lantzen. Eskerrik asko.
Eskerrik asko sailburu anderea. Bagoaz aurrera ekitaldierekin. Batzuentzat atzo goizeko kontua da. Besteontzat bizitza guztian eskuartean izan dugun berri papera. Duela 25 urte sortu zen ikastola aldizkaria. Hortxe, 25 urte, 2 minututan labur bilduta. Halaxe pasatzen zaizkigu urteak, arrapalada batean. Beno, zuei guri baino azkarrago, ezta? Jarrai ezagun ekitaldiarekin. Ikastolen elkarteko lehendakari Koldo Tellitu jaunarekin. Zatoz lehendakari jauna. Koldo Tellituk ikasturte honi begira ikastolek dituzten erronkak azalduko dizkigu. Baina ohiko diskurtsoa egin beharrean, betor gure albora mahai honetara sola saldi bat eukitzera. Egun Tellitu jauna. Egunon. Lehen, etorkizuna hitz egiten aritu gara gubiok. Etorkizun hurbileko galderak botako dizkizugu lehen bizi. Hasi berri dugun ikasturte honi temperaturarik hartu aldia zaiokegu? Bueno, iraganin hurbilari begira jarrita erantzungo dizut. Izan ere batetik hor dugu LOMCE, oraindik indarrean eta aurten indargabetzen ez badute, bere osotasunean ezarriko da, eta lege organiko bat izanik, zaila da ari izkin egitea, ez da. Eta egia esan da, LOMCEren ezarpenak ere berriro ere agerian utzi digu hezkuntza sistema propioa beharrezkoa dela herri bezala garatu gaitezen eta Madriletik datozen inposizioak gainditu ditzagun. Hori esan da ere, azpimarratu nahiko nuke, LOMCEri erantzuten jardun beharreko eszenatokitik, hezkuntza sistema propio eraikitzeko eszenatokio igarotzeko garaia badela uste dugu. Bastetik, esan bezala Euskal Autonomi Erkidegoan, Heziberri 2020 dugu. Neube argi ilunak izan dituena esango dut. Argia noski guretzat hezkuntza eragileia guztiak onartu genuen Euskal Kurrikulumaren marko pedagogikoa da, hau da lehenengo fasea. Iluna berriz kurrikulumaren dekretuak dira. Eragile askok esan bezala, guk barne kritikatu genituenak, LOMCEren eragina negatibonei aurre egiteko gehiago egin ahal zuen jaurlaritzak gure ustez. Eta egin gabeko hirugarren puntua du, Heziberri 2020ren hirugarren fasea. Guretzat garrantzitsuena, hezkuntza lege baterako bidea ezarri behar zuena. Beraz, orain amaitzen den jaurlaritza honen balantzea egiteko, nabarmendu nahiko nuke, zenbait gaietan izan dugun harreman adeitsu, leiala eta naturala. Harreman horren frutua izan da, kontzertazioa eta planifikazioetan lortu dugun adostasuna. Egia da ere, hemen ere izan dugula eztabaida, baina oro har ulermen maila ona izan dugu, ezta. Amaitzeko bai azpaipatu ere ikasgeletan teknologian berriak txertatzeko egitasmoan jaurlaritza berriro gure ustez ere oker bera egin du. Alegia ikasleen esku dispositiboak jartzeari eman dio lehentasuna, helburuen eta ikasketa prozesuen gaineko plangintza bat egin gabe eta euskarazko kalitatezko eduki digitalak bultzatu gabe. Hori dena esan da eta etorkizun hurbilera begira zer edo zer aurreatzea ez da erreza lehenik eta behin eragina izango dutelako, batetik hezkuntza lege bati begira biharko hauteskundeetan ostean sortuko diren legebiltzar eta gobernu berriak eta bestetik LOMCEren jarraipenari edo haren indargabetzeari begira, nola ez begira Espainiako gobernuan osaketa prozesuaren emaitzak. Esan dezakeguna da, ordea, ikastolak sendo gaudela. Gure hezkuntza proiektua indartu egin dugula, azken 3 ikasturtetik hona ezarri ditugun berrikuntza pedagogiko iraultzaile esker ikusi dugun bezala. Eta ikasturte honetan ere aurrerapauso nabarmenak emango ditugula berrikuntza pedagogiko horien implementazioa. Luzatu naiz. Biharko hauteskundeen emaitzek asko baldintzatuko dute datorren legegintzaldian hezkuntza berri bat egiteko aukera. Legebiltzarrean sortuko diren alderdien arteko oreka berriek eta horren ondorio sortuko
den gobernu berriak edo gobernu horrek legebiltzarrean lege honi begira lortzen dituen babesak baldintzatu, logikoki baldintzatuko dute legean modu batekoa edo bestekoa izatea. Baina egia zen da kontutan hartzen badu hauteskundetara aurkeztu diren alderdi nagusiek denek azaldu dutela hezkuntza legea egiteko asmoa, uste eta desioa dut botzen emaitzan gora bera hezkuntza legearen legegintzaldia izango dela ondorengoa. Lege honen inguruan 2013-2014 hasi ginen eztabaidan, azken aldian, lehendanik ere eztabaidan ibili bai ginen. Eta beraz, legegintzaldi berria amaitzeko 7 urte igaroko dira, 2013-tik. Beraz, 2020-ako eta lehenago bada hobeto gure ustez, hezkuntza lege bat izatea espero dut. Ez badugu legerik, porrot itzela izango litzake guztiontzat. Halere, emaitza dena delakoa izan da, ikastolek ez dute amore emango hezkuntza legea aldarrikatzeko orduan, ez? Dudarik gabe utziko digu aldarrikapenari, lehen esan bezala urteak daramatzagu eskatzen denok barne bilduko gaituen lege bat, eta orain ez dugu ez txiko, ez da? Esan bezala legegintzaldi oso bat abiatuko da laster, eta legea lortzeko aukera izugarria dugu. Dena den legea lortzeko guk, baino presa gutxiago daukaten eragileak badira, ados, astiro joan behar bada, baina ezin dugu legegintzaldi osoa galtzen utzi. Kronograma bat ezarri beharko litzateke legegintzaldi berria abiatu bezain laster. Noski ere horretan hezkuntza komunitatearen parte hartzea ezinbestekoa izango da, adostasunak ere bilatzea. Eztabaidatzerako beti bezala prest gaude, baina baldintza gabeko eztabaida bat nahi dugu. Betorik gabekoa, zabala eta sakona. Legean, indarrean titulartasunean jarri beharrean, zerbitzu publiko gisa antolaturik, denen partaidetzat helburu orokorrak bideratzea proposatu dugu ikastolok. Legeak euskaran ardaztutako eleaniztasuna bultzatu eta ziurtatu behar du, murgiltze ereduak. Eta zinbestean, kompetentzietan oinarritutako euskal kurrikuluna bultzatu eta sustatu behar du. Horri guztiari ere batu behar zaio, lehen bideoan esan bezala, ikasle guztien emaitzak hobetzeko plangintza zehatza eta amaitzeko nola ez, irakasleriaren funtzio berritu bat ere nahi dugu. Hezkuntza lege hori Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako litzateke izatekotan. Nafarroari eta iparraldeari begira nola daukagu ikasturtea? Ikastolen eredua Euskal Herri osorako eredua da. Horregatik, Euskal Herri osorako hezkuntza sistema propio aldarrikatzen dugu. Baina, kontziente gara, gure herriaren zatiketa administratiboaren ondorioz, ezin dugula orain hori eskuratu. Hala ere, lurralde jakin batean helburretara garamatzan urratsak egin daitezkela ikusten badugu, eta ikusten dugu, ezin dugu geldi egon. Nafarroari dagokionez, aurrera pauso batzuk ikusten ari gara gobernu berriarekin. Esate baterako, aurreko gobernuak gure ikasmaritari ezarritako debekua altzatu egin du egungo gobernuak. Era berean, ikastoletako jangelan eta garraioaren finantzaketak ere aurrero pasoak emoten ari dira. Posten gaitu, zonalde ez euskaldun gisa izendatutako horretan, euskararik trabak batzuk kendu zaizkiola. Baina guretzat garrantzitsuena da lurralde ez euskaldun etiketa hori erabat desagertzea. Horren barruan kokatu du D eredua zonalde ez euskaldunean hezkuntza publikoan edatzeko erabakia. Baina eman beharreko pausuak gure ustez hezkuntza komunitatearekin adostu izan behar dute eta importanteena, era orekatu batean emon. Lurralde horretan ikastolek ziurtatu dute eredua ikastola dauden herrietan eta ingurukoetan. Zoritxarrez ez gara herri guztietara iritsi. Eta hor lan handia dago egiteko. Hortik hasi beharko litzateke. Alegia, batzeko eta goitzeko bidea hartu beharko litzateke. Ez zatitzeko. Iparralde dagokionez, urte gutxetan ikastolek izan duten hazkundea azpimarratu nahi nuke. Ikastolen elkartea Europar Kooperatiba sortu zen urtean, 2009an,
2.200 ikasle zituen Seaskako ikastolek. Gaur egun, 3.500-etik gora dira. Zoriontzeko da egin duten lan itzel hori. Hazkundeak hala ere, dakizuen moduan, inbertsio handi egitera behartu du Seaska. Azpiegiturak egin, handitu edo berritu behar izan ditu. Eta horretan diardu. Ondorioz, bera bakarrik aurrera eramateko ezinezko karga hartu du. Horregatik behar du ikastola guztien elkartasuna, euskal gizartearena eta nola ez, erakundeen implikazioa. Egitura propioa izango du aurki iparraldek elkargoa osatzen denean. Posteko berria da. Bai herri gisa, bai euskararen garapenerako tresna bat gehiago izatea espero dugulako. Eta baita gure ikastolantzat ere. Lomce ere hor dugu oraindik, eta gu, batxillerreko ikasleak izan da oso kezkatua gaude. Esai guzu, rebalidak egin beharko ditugu de batxeren eta batxillergoaren bukaeran? Galdera ona. Bueno, lehenengo eta behin, Lomceren aurka egon gara, gaude eta egon gara. Zentralista, atzerakoia eta doktrinatzaile ezatez gainera, pedagogikoki ere duela 100 urteko puntura eramaten gaituelako. Eta gure eredu pedagogikoetatik beste muturrean dagoelako. Zorionez, gure herriak jakin du erantzuten eta aurka egin dio Lomceri. Ura indargabetzen den arte jarrera hori eutsiko diogu. Eta errebalide dagokionez, horiek egin beharrik ez izateko borrokatuko gara ikastolak. Gure esku dagoen guztia egingo dugu, baina kontuan hartuta dena ez dagoela gure esku. Eta gure ikasleak zuek zaretere gure lehentasuna. Eta Ipar Euskal Herrian berriz, basoa euskeraz egin ahal izateko borrokatuko gara, nola ez. Gure apostu pedagogikoarekin jarraituko dugu, hori ze dugu eta. Selektibitateak edo errebalidak izan edo basoa frantsesez egin beharrean izan, gure ikasleen etorkizuna ziurtatzeko biderik onena hori da, gure apostu pedagogikoarekin jarraitzea. Etapaz etapa ikastolak murkelduta dauden berrikuntza pedagogikoak dira gaurko ekitaldiko gai nagusia. Apustu handia da, ezta? Dudari gabe. Euskara, euskal kurrikulura eta kompetentziak oinarri hartuta, hezkuntza paradigma berri batera egin dugu jauzi. Edukiak ikasi eta irakastetik, bizitzan zehar izango dituzten erronkei eta arazoi irtenbide egokiak bilatzeko, tresnez eta baliabidez hornitzera igaro dira ikasleak. Lehen zuek esan duzuen moduan, ikasten eta pentsaten, komunikatzen, elkarrekin bizitzen, norbera izaten eta egiten, ikasten dute orain gure ikasleek. Eta horretan aintzindari izan gara. Eta lehenak gara eredu hori, kompetentzian oinarritatokoa, ikasteko eta irakasteko materialetara eramaten. Eta bakarrak gara material hori guztia digitalizatzeko gai izan garenak. Nola eramaten da hori den aurrera? Talde prestu eta prestatu handi bat dugulako, nola ez. Proiektu bat diseinatu eta garetzeko gaitasun handia duen talde bat. Ikastole sare aktibo bat garelako. Ikerketan, garapenean, berrikuntzan eta prestakuntzan bihar dugulako. Hitz gutxitan, ikastola garelako. Nabarmendu nahiko nuke, lehen bizi, talde bat zein bestea utzi dutenek egin duten lan handia eta garrantzitsua. Egin eskertu ere, bai egin duten lan guzti hori. Iragan ikasturtearen amaieran, ikastolen elkarteko artezkaritza kontseiluan aurpegi berri asko sartu dira. Eta zuzendaritza taldean ere aldaketak egon dira. Zer nabarmenduko zenuke talde berria buruz? Bueno, belaunaldi aldaketa bat dator, ez da? Hala beharrez. Eta zorionez, datozenak oso pertsona baliagarriak dira. Ziur naiz, haiekin hobetu egingo dugula orain artekoa. Jarraitzen dugun esperientzia batetik eta etorri berri diren bultzada bestetik talde orakatu eta bikainak osatu ditugu. Bai artezkaritza kontseiluan eta baita zuzendaritza taldean ere. Hemen ere berritzen ari gara hobetzeko. Eskerrik asko Teitu jauna galdera hauei erantzutagatik. Eskerrik asko zuei. Bukatu dugu galderekin, baina ez zaitez joan oraindik.
Aipatu dugu, artezkaritza kontseiluan eta zuzendaritza taldean aldaketak egon direla. Bi talde berriak ikusi nahiko genituzke. Igo bitez beraz, artezkaritza kontseiluko kideak. Endika Zinkunegi, Xavier Sánchez, Lierni Elortza, Aitor Garate, Aimar Larrea, Miren Josune Bañales, David Oroz, Christoph Texier. Larraez Mendikute, Mikel Belar, Juan Carlos Gómez, Mikel Asiain, Pascal Indo, Xabier Arrieta, Nekane Artola eta Koldo Tellitu. Zuzendaritza berria ere hemen dugu, Igo Bitez haiek ere. Arantxa Munduate, Koldo Aldabe, Josu Reparaz, Ur Gorostiaga, Idurre Maortua, Beñat Azurmendi, Belen Bastarrika. Mana Aurreko Etxea, Mikele Aldasoro, Abel Ariz Navarreta, Patxi Xaberro Labarria eta Jose Luis Ukia. Bueno, badakizu, guain zuzendaritza berria badagoela, bi ezaugarri dauzkagula, orokorki zuzendaritzan, da bat, etzaigula bat ere gustatzen hitz egitea, hori hala da, baina beste bat ere improvisazioa ere gustatzen zaigula. Eta momentu honetan etzegoen, edo etzegoen prestatuta hau, eta horregatik ez dezu ezer esango, baina bai gustatuko litzaiguke gaur gure Imanoli Geregi ere honea etortzea, omenaldi txiki bat ematea biai ere bai. Merezi du, baten merezi badu, Imanol da. Ja, guain, bagoaz ja guain, Beno, iristen ari gara gaurko ekitaldiaren amaierara. Baina ikuskizun eder batekin amaitu nahi dugu gaurkoa ere. Halaxe da bai. Duelo arte batzuk ere izan genituen gure artean. Eta ez behin, 2 aldiz baizik. Ikastolen ekitaldi honi amaiera ematera etorri diren hirugarren aldia dute aurtengoa beraz. Kretxenda besratzeko kideak dira. Liluratuta utziko zaituztete.
Bai. Harrigarria ez da, azte ikuskizuna eskaini diguten. Orain bai, iritsi gara amaierara. Baina zuek aulkietatik altxatu baino lehen, pare bat ohar egin nahi dizkizuegu. Bueno, pare bat edo 3. Lehena, aretotik irteterakoan hor kanpoan otamena izango duzu ezain. Aurtengo erronkez, lasai ederrean hitz egin dezazuen. Bigarrena, lehen batzuk estrenatuko zenuten, baina gainontzekoi esan, denok sare sozialetan hain trebe gabiltzanez eta argazkiak igotzeko irrikitan ibiltzen garenez, fotokol bat jarri dugula hortxe bertan. Orain bai, agur, baina gogoratu urrengo hitzordua urriko. Lehen eta 3. astean izango direla. Kilometro eta Nafarroa oinezko festetan hain zuzen ere. Hantxe ikusiko dugu berriro elkar. Horea izan da guretzat ekitaldia aurkeztea. Aizu, gu aurkezle eta ez dugu gure buru aurkeztu. Arrazi duzu. Zurriola ikastolako ikaslea garagu. Hau duzu Unai Ribera. Eta hau duzue Zurine Zabalo. Orain, barka eguzue, baina esan behar dizuegu, Zurrolan ikastolan triste gaudela. Atzo Andereño Olatz hil zitzaigulako. Halaxe da, Olatz Elizegi musikako irakaslea. Eskerrik asko Latz, zure irrifarreagatik, eskerrik asko Latz, zure alaitasunarengatik. Orain bai, agur. Ongi ibili.